Amaitu da. Egin dugu. Bakoitzak bere erara egin du. Norberak hartu duen konpromisoaren neurrira. Izan dira lorpen txikiak, izan dira lorpen handiagoak, eta izango ziren nahi eta ezinak. Euskaraldia ariketa bat delako. Saiatzea da kontua. Ekitea. Egitea. Hizkuntza ohiturak aldatzea posible dela ikusi dugu. Erraza ez bada ere. Gure hizkuntza praktiken gainean berba egin dugu. Zer pentsatu eman digu. Txapa posik eta harro egunero jarri dugu batzuek. Eskutu xamarrean eraman dute beste batzuek. Eta behar bada, izango zen izena eman eta txapa jarri ez duenik ere. Amaitu da. Egin dugu. Eta orain, zer? Zer egin ariketa amaitu bada? Zer egin txaparik ez badu jarri behar? Bidea markatuta geratu da egiten jarraitu nahi duenarentzat.